Eta 1975ean, ezta? Zuk 19 urte deko zunean, ezta? Ze bitxitok, zuk esaten zuen moduen, Zumaldek zer proposatu dut? Bueno, sartu. Esan gat. Liburuen da idatzi eta bitxito liburuari idazten da. Etara sartzeko. Galdetuzkun, pila bat hori ez da. Eta lauk esan genuen baiet. Javier Ibáñez, Luken Solaguren, Puri Berriote Bortua, eta ni, laurek, izan ginen. Bai. Hori kontatzen dau Javierrek bere liburuan. Eta esaten dau, jente askori iotzela proposamena, baina zuen laura bakar. Gai, hori zezen. Eta zer egiten zenuten? Zer egin? Bai. Ona Durengorantza asko etortzen ginen. Horretan ez dagoela errota bat esar bat da hor goizen. Eta izan neko nizena, bai, hortzi dau errota bat. Bernan edo lan? Molino de viento, esaten dana. Mendiolan. Mendiolan, bai. Eta horre gozan, kaseta bat, txabola bat egoten zen. Eta neskak egoten ginen txabolan. Eta gizonak Euskal Honarantza joeten ziren. Horrez ginen ezagutzen izenipe zen, nordan bez. Gero enteretan zara bat izen dela, zelan da, gipuztarrak izan direz asko. Baina jakin izenik ez. Beren emazteana jakitu nago mitzezan, ez da? Baina inok ez duen esaten izenik ez. Gero era... Eta nuen egoten zineten, basuen eta mendizen? Antxe, txabolan egoten ginen. Eta gero, danak egoten ginen zer baskaltzeko edo danalako, ez da? Eta egiten zen, komida baskari bat, sin maz. Hori zen, irakurri eta... Eta mutilekin zer egitean mendizen, berak, entrenamentu ez? Entrenamentu seguru, Horretarako, bota eta lurrean eta argazki batzu da dauz, bota eta lurrean berak egeuen, leleko fusile berea egeuen, berak egeuen lelekoa, Javierrek, un artista era, artista bat, bai. Eta panfletu idazten zen nituen, botatzeko. Horretan az baten, junintzezan, Arbazegi Gerrikaiz, tutor hori, Arbazegi Gerrikaizen, eta zegoen. Hemen bidea. Gero, bide bat, burdizena edo nalakota. Beste bat, bebai, burdizen. Batetik bestera, 20 metro ziren ego. Antzin genuen, garranga, eta esan genuen, hortzeta zulo bat eta hortzi txiko do, tapeute biera moduan. Tapeute biera moduan, con las... Nik eroan da, zelan da, etxeko mantelak, tabernako mantelak, aize gaztapeute, eta antzitzi genuen. Handik, lau bostegunera dator gizon bat, esatuzte, niri ezauen fraietan. Esto multikopista bat itxiosue hortimenditik, eta ez, eta segiduen dator praietzera. Ni etxaurrian neukan olako banku bet eta geratzen dari niketan. Torri, zer da zaten da? Multikopistiek enduetzue, zer ba? Antxe ez tozu itxik, bai. Pagoaz gabaz eta abian birlau. Baina, con la buena esto, topatu ginen mutila, bera eskabadora batera zebil zen. Eta agertu zen eskabadoran. Eta bera zeukan gordeta mutile. Kasualidadie, a manos buenas. Bai, holan txikostera beuki ginen multikopista.